e, onela nahiko berdintasunerako, errespeturako eta violentzia esarako eskidetza programa daukagu, e, lehen eskuntzara zuzenduta, legealdi honetan deialdi berri bat egingo dugu, programa hau lehen eskuntzako ikastetzetan abian jartzeko, 2000 amazazpi, 2000 da emeretzi urten e, bitartean, e, honekin batera digitalizatuko digitalizatutako nahikoren materialak basabalduko ditugu e, onela edozein ikastetzek erabili ditzan. E, legealdi honetan alaber, ba, familiekin eta neska mutilekin esiketan, neska mutilen esiketan ba, zerikusia duten e, egin beharreko lana ere indartuko dugu bestetik gizonekin lan egiten jarraituko dugu, gizone, gizonduz ekimenaren bitartez, orain dela amar urte abian jarri zen ekimen hau, gizonak sexuen arteko berdintasunaren alde konsientziatzeko eta beren parte hartzea eta implikazioa bultzatzeko. Bestetik, neska mutil gaztei zuzenduta, babeldur barik erakunden arteko programa bultzatzen eta koordinatzen jarraituko dugu, gaztekin indarkeria sexista prebenitzeko ...asmoarekin... E, beste sensibilizazio ekimen bat da, emakume eta gizonen berdintasunerako gunea, urtero antolatzen duguna, erakunde publiko eta pribatuek e, berdintasunaren inguruan antolatzen dituzten ekimen e, topalekua, topaleku izateko, eta urte urte eta e, bueno, ikusten dugu, ba, entitate gehiagok parte hartzen dutela honetan, eta mm, sensibilizatzeko ba, potentziala ondia duela.